Koronavirusak espetxean eragin duen egoera larritasunez, beldurrez eta ezintasunez bizitzen ari gara senideok. Osasunaren eskubideak guztiaren gainetik lehentasuna duela azpimarratu nahi dugu berriz ere. Muturreko egoera honetan, espetxean dauden pertsonak kanpoan gaudenok ditugun prebentzio eta babes neurri berdinak izateko eskubidea dute. Oso kezkatuta gaude, pandemia aurretik, osasun asistentzia ez zuten espetxeetan ez baitute arazo konpondu, eta gainantzeko espetxeak ez direlako egoera berri honetara egokitu. Ez dago medikuen arreta nahikorik, kutsatzeko arriskua oso handia da, eta leku txikietan preso asko egoten direnez kontaktua saihestezina da. Espainiako estatuak ez dio jaramonik egiten OMEk, Nazio Batuek eta Europako Kontseiluak emandako aholkuei. Hauek presoak askatzearen aldekoak baitira. Pandemiaren ondorioak ekiditeko, eta euskal presoen kasuan, Frantziako estatuak ere entzungor egiten du. Presoak askatzeko orduan, euskal presoak kontutan ez hartzea onartezina da, eta aldi berean lotsagarria, espetxeetan hartutako neurri bakarrak murriztatzaileak izatea. Bestalde gainera, eta eguneroko inkomunikazioaren aurrean, Espainiar eta Frantziar estatuko 50 espetxetan, emakumeen 9 modulo eta hemen 2 modulo tarteko, dauden presoen senideek helarazitako informazioari esker badakigu, presoei etzaiela bideodeiak egiteko aukerarik eman. Soilik 12 espetxeetan baimendu dute eta oztopo askoren gainetik. Lehentasunak errespetatuz, preso guztiei haien senideekiko ikusizko komunikazioa mantentzeko aukera baimentzea beharrezkoa da gure ustez. Bideragarria delako eta haien eskubidea delako. Borondatea eta funtzionamendurako zentzuzko jarraibide argiak besterik ez dira behar horretarako. Bideodei batek plus bat suposatzen du presoentzat, batez ere adin txikiko seme-alabei edo adin nagusiko gurasoi egiten direnean. Aldi berean, telefono deien tarifa murrizketa ezartzea eskatzen dugu. Gaixotasun larriek dituzten presoak, 75 urtetik gorakoak, baldintzapeko askatasuna eskuratzeko aukera dutenak, eta 3. graduan egoteagatik ateratzeko baimena izan duten presoak kaleratu arte lanean jarraituko dugu, etxean eta bizirik nahi bai ditugu.